Kaixo guztioi, badakizu ez zer den itzultzaile neuronala? Itzulik itzulpen azkarra eskaintzen du gaztelaniatik, frantsesetik eta ingelesetik euskarara eta alderantziz. Aldakizue web aukeraz gain aplikazio bat eta luzapen bat ere badituela. Aurreko bideoetan web aukerari eta aplikazioari buruzko guztia azaldu dizuegu. Beraz, gaur itzuliren doako luzapenaz hitz egin behar dugu, Itzuli Plus. Itzuli Plus luzapena oraingoz eskuragarri dago Chrome eta Firefoxentzat, eta instalazioa oso erraza da bi kasuetan. Esteka honetatik euskadi.eus/Itzuli Plus bi nabigatzaileetako instalaziora zar gaitezke. Beste aukera bat nabigatzaile bakoitzaren dendetan instalatzea da. Chromeen kasuan Chrome Web Storen izango litzateke. Bertan, horri honetan, soilik gehitu Chromera sakatu beharko dugu. Baliteke instalazioa berrestea eskatzea, kasu honetan luzapena gehitu aukeratuko dugu. Eta kito, jarraian luzapen barran, bilatzailearen eskuinaldean Itzuli Plus ikono urdina agertuko zaigu. Begi utziz agertzen ezaigula ikusten badugu, puzzlearen piezaren gainean sakatu behar dugu luzapen barran. Eta goiti berako menuan, bilatu Itzuli Plus luzapena eta sakatu txintxetaren ikonoaren gainean. Luzapena Firefoxen instalatu nahi izanez gero, euskadi.eus/Itzuli Plusetik edo zuzenean addons.mozilla.org-tik ere egin dezakegu. Kasu honetan Itzuli Plus idatzi beharko dugu bilatzailean. Behin horrian gaudela, luzapena lortu sakatu behar dugu. Leiho bat irekiko da instalazioa berresteko. Eta listo, Firefoxen Itzuli Plus luzapena izango dugu ia automatikoki. Behin gure lehentasunezko nabigatzailean luzapena instalatuta daukagula, erabiltzea besterik ez da geratzen. Testu bat itzuli nahi dugun horri batera joango gara, kasu honetan eilkorro egunkarira joango gara. Saguarekin testu bat aukeratuko dugu eta aukeratutako testuarekin Itzuli Plus luzapenaren ikonoan klik egingo dugu. Ondoren, erlaitz bat irekiko zaigu eta bertan automatikoki testuaren hizkuntza detektatu eta euskaratuko da. Era berean, euskarazko testu bat hartzen badugu, gaztelaniara itzuliko du, edo ingelesezko testu bat hartzen badugu, kasu honetan The Guardian egunkaria, euskarara itzuliko du. Itzuli nahi dugun testua ere idatz dezakegu eta horretarako itzulpen hizkuntza aukeratu behar dugu. Barra zuriaren gainean sakatuko dugu goiko ezkerraldean eta goiti berako menu bat irekiko zaigu, lehentasunezko hizkuntzak aukeratzeko. Ikusiko duzuenez, luzapen honek ez du soilik itzultzaile neuronala. Kurtorea poliki pasa dezakegu barrako ikur bakoitzaren gainetik eta bakoitzari dagokion legenda agertuko zaigu. Hitz jakin bat aukeratzen badugu eta luzapenaren gainean berriro sakatuz gero, hiztegiak erlaitzean hiztegi elebiduna irekiko da. Hitz horren baliokideak nahi dugun hizkuntzan, euskera, gaztelania, ingelesa edo alemana erakusteko. Gainera, liburu baten ikonoan klik egin daiteke hori gure glosarioari gehitzeko. Aldiz, termino tekniko bat aukeratzen badugu, bilaketa Euskalterm terminologia banku publikora joango da, eta termino agertzen den fitzak bilatuko ditu. Wikipedia erlaitzean, hitz horren artikulua edo izenburuan hitz hori duten artikuluak agertuko dira. Definizioak erlaitzean, euskaltzaindiaren hiztegiak eskaintzen duen hitzaren definizioa agertuko da. Sinonimoetan, hitz horren sinonimoak agertuko dira, sinonimoen hiztegiatik datozenak. Glosarioan aldiz gehitu ditugun hitzak agertuko dira, kasu honetan bakarra. Eta soildu horri atalean, gure horriko irudi guztiak garbituko ditu eta testua bakarrik utziko du, dokumentu batean gorde daitekena gero garbitu eta erabiltzeko. Azkenik, kolore errotuladoreak daude, interesatzen zaigun testua azpimarratzeko koloreekin,
eta ondoren eskuineko botoian klik eginez azpimarratutako testu bat dokumentu batera eramango du. Gainera, atal guztiek aukera ematen dute testua euskaraz eta gaztelaniaz idazteko edo euskaraz, gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez entzuteko. Kaixo! Itzulpen esperientzia erraza eta irisgarria izan dadin pertsona guztientzat. Eta hau da guztia, horrela funtzionatzen du itzuliren itzultzaile neuronalaren doako luzapenak. Erraza ezta, orain bakarrik geratzen da zu zeuk instalatzea eta zure egunerokoaren parte bat egitea.